Hi, Gareth here from howtogetfluent.com. I've just come to the end of a month's intensive language course here in the Basque Country in northern Spain. In this video I get out of the classroom and explore some of the sights and sounds of this wonderful country. Exploring it from the inside is one of my reasons for learning the language, but I was keen to talk to some of my fellow students too about their motivations. Let's go! Juntos. Ahí va, y no la ha dado. Nik uste gure hizkuntza dela eta ez badegu hitz egiten galdu egingo degula. Importantea da niretzat euskara hitz egitea eta ondo ikasi. Zaila da edo? Zaila da menperatzea. Urte asko daramat ikasten edo euskara hitz egiten eta zaila da kontrolatzea edo ondo hitz egitea, baina merezi du. I'm off this afternoon with Mikel, one of my classmates, to Donibani Garassi, Saint-Jean-Pied-de-Port in the north, or the French part of the Basque Country.
Un poquito, sí. Mira, a ver, un poquito para ti, ¿vale? Mira, a ver. Nongoa zara? Argentinakoa naiz, eta Euskal Herrian etorri nintzen orain dela 3 urte. Zergatik euskaraz ikasten ari zara? Asko maite mindutanago lurra honekin. Euskal Herrian oso leku berezia da, eta oso interesgarria da ezagutzeko. Lehengo aldiz hemen Maizpiden? Bai, da nire, bai. Gustatzen zaizu? Bai, oso gustoan nago amentxe. Eta gauz bat esango izuet, nik dakiena bakarrik da Belarriz. Behin ikasten dut eskolan, bai? Eta horregatik hemen zaude, bai, horregatik hemen nago. Egurrezko egitera duen Euskal Herrian joregirik handiena. Focus, bai. Vale. Ronda bat. Zaindu egin behar dugu. Nire etxean gurasoek maite dute euskara, naiz eta haiek euskaraz ez dakite, baina nik ere maite dut. Nafarroan mendiak, ibaiak, larreak, dena du izena euskalduna, eta horregatik nire ustez euskara oso polita da. Lotuta dago naturarekin eta ez dakit oso polita iruditzen zait. Eta gustatzen zaizu hemen Maizpiden? Bai, nik uste oso esperientzia intensoa dela, polita dela, eta ez dakit, aukera bat euskara munduan sartzeko, eta ez dakit, hori.
there's a wedding or something going on in this house. It's a guest house actually I almost booked into for my first night. Ni Alemaniakoa naiz. Baina hemen Euskal Herrian bizi zara, odo? Bai. Orain dela 3 urte Euskal Herrian bizi naiz. Oñatin. Herria oso polita. Eta zergatik euskara ikasten duzu? Euskeraz oso polita da, zaila da, baina polita. Eta kalean hemen jende beti euskeraz hitz egin dut. Eta ni nahi dut komunikatzen nahi jenderekin. Ondo eta zu? Oso ondo, eskerrik asko. Nongoa zara? Gran Canariakoa naiz. Gran Canariakoa? Bai. Baina zergatik hemen Euskal Herrian zaude? Bueno, Euskal Herrian asko gustatzen zait, eta euskaraz ere bai, noski. Eta zergatik euskaraz ikasten ari zara? Hizkuntza oso garrantzitsua da, uste dut, eta asko gustatzen zait soinua, esaldiak, Baina zurentzat zaila da edo ez? Nirentzat ez da zaila. Ordu asko ikastea beharrezkoa da, baina... Posibilia da. Noski. Eskerrik asko. Zuri. Zergatik ikasten ari zara? Bueno, nire amaren hizkuntza delako edo nire herriko hizkuntza delako. Benetan ikasi hasi zen duela 2 edo erdi urte, eta bueno, oso pozik nago, hemen nago, berriro, maizpiden, eta bueno.